Oso luzea da isiltasuna, norberak uste duna baino gehiago. Eta gure isiltasunak dia aukerakoak, esan dizatu naiteke, mendia jun, da, bueno, kobazolo batea jun, eta tal, baino bestea da jaiotzaz gorra, zea, 1000 lagunetik bat jaiotzen da gorra, gutxi gora bera, eta ez daukazu beste aukerak, ez daukazu, hain ez dut isilduko, hain alto jarriko, eta hain hau, ez, hori zarazu. Hasierako idea zen, nora joan gaitezke, eta nik pentsatu nuen berehala Marokora. Gertu dago, merkea da, kultura kontraste izugarria da, eta gero nire buruan irudikatzen dituen estenak ziren horiek. Marrakexeko plaza, zarata, usaia, argia, mugimendua, ura hango isiltasuna. Osea, guretzat hango zarata. Eta basamortuko isiltasuna dia kontrastizugarriak. Haientzat, hango zarata dela, 0. Zarata, isiltasuna. Eta duna gainean eserita iluna barra ikustea, da berdina.